Bye. Bueno, bizka komentazioa, bai, hiru hauek hemen atzeko patian da dela eta gure garraxi guztiak entzungo dituztela, orduan. Hemen egongo gehan denboa, bizka atindarra eta babesa dirazteko garraxi batzun guetazioa eta aparte ere bai mikrofonoa atuzko dutuko degula, edo zen norra eta zure eta zure bat du, hau egin helarazteko.